Bueno, Jose, a ber, erronka bota diazu, a ber, neurri ematen deten. Hauxe zan, zuk jarritako puntue. Ondo elikatuta duk irudimena. Ez pentsa hori denik super ahalmena, txistei puin kantu bertso edo antzezpena, etxen ez aspertzeko txertorik onena. Bueno, eta orain nik erronka nori bota, Asier Irionori botako diot. Nere mailako bertsolari bati. Orduan, hauxe da zuretzat puntue. Nora joango zinake aukera izan da,